ebaluazioa, evoluzioa, autoebaluazioa, maisu maistra edo hezitzaile bezala, kontziente gara haurraren eboluzioari protagonismoa eman behar diogula. Gure ardura hau da. Haur bakoitzak bere errealitatea abiapuntu izan da, ahalik eta garapen gorena ahalbidetzea, eta eskaintza aberasgarriena egitea. Horretarako, espazio, material eta eskuhartzearen diseinua egingo dugu. Haur bakoitzaren garapen mailari erantzungo diona. Horregatik, eboluzioa haurrarena da. Eboluzio bat eman behar delako, eta ebaluazioa gurea izango da. Baina, nola egiten dugu ebaluazio hori? Haurraren eboluzioaren arabera gure eskaintzak aproposak diren edo ez neurtuko dugu. Proposamen horiek espazio batean gertatuko dira. Material zehatz batekin eta profesionalaren eskuhartzeak biribilduko du bertan gertatzen dena. Normalean, espazio eta materialak aproposak diren gainbegiratzea edo errebizioa egitea samur egiten dugu. Baina, zer gertatzen da norbere burua bere eskuhartzea ebaluatu behar duenean? Kapaz izaten gara objektiboki hori egiteko? Norarte sartzeko gai gara? Mamuak agertzen dira? Zaila izaten zaigu norbere burua epaitu gabe horrelako lanketa bat egitea. Batzuetan, orain arte egindakoa ebaluatzean, gure profesionaltasuna zalantzan jartzen duelako edo dugulako. Denok, dakigun hoberen egiten dugula kontziente izan behar gara. Baina, bizitzak aldaketa dakartzen bezala eta horietara egokitzen garen bezala, arlo profesionalean metodologikoki datozen aldaketak onartzea eta egiten duguna zalantzan jartzea, aberatsa da oso. Zorrotzegiak izaten gara gure buruarekin, eta min hori hartu nahi ez izateak, arrazoiaz askotan, beste muturrera eraman gaitzake, tuto bale batera, eta gure eskuhartzeari begiratu ere ez diogu egiten. Pertsonekin lan egiten dugun kolektibo gisa, lanketa eta formazio pertsonalaren beharra daukagu. Beldurrak, aurreiritziak, egiteko moduak, norbanakoarenak diren edo errealitatean daukagun egoerarenak diren bereizteko. Gure burua ezagutzera heltzen dugun horretan eta emozioak mugitzen gaituzten pertsona garela jakinda, zer eta nondik egiten dugun ulertzera heldu gaitezke. Eta hortik, hurrengo pausua eman, autoebaluazioa egin. Profesional bezala, emateko daukagun gorenera heltzeko.